Imaginatzen duzue nola zen lesbiana izatea frankismoan, garai ilun horretan. Horri buruz artikulu bat idatzi du gure kolaboratzaile batek, Jakaranda Disidentek, eta blogean irakurgai izango duzue. Orduan hortan azaltzen du, garai horietan, nazional-katolizismoaren ideologia zabaltzen ari zen garai horretan, ze estrategia zuten lesbianek, komunitateetan bizitzeko eta ligatzeko baita ere. Gaztelaniaz bizi ziren lesbianen estrategia bat zen lesbianak identifikatzeko libreraz hitza erabiltzea, hau da, esatea lesbianaren ordez liburu saltzaile. Eta lesbiana gazteei TBO deitzen zizkieten, Orduan, estrategia honekin, esan beharrean, ia, ez dakit, miren lesbiana den, basaten zuten, miren librera zen. Eta hori zen horrelako, armairua mantentzeko, baina hala ere, amodioa eta sexua bizitzeko estrategia interesgarri bat. Hori artikuluan irakurriko duzue, baina baita ere, bideo hau euskeraz egiten ari dudanez, interesgarria iruditzen zait, aztertzea ze estrategia zeukaten euskeraz hitz egiten zuten lesbianek. Ez dut uste liburu saltzaile esaera erabiltzen zutenik, imaginatzen dut beste kode desberdinak zituztela. Eta ondorioz, nik uste dut interesgarria dela irakurtzea EGAM elkarteak, LGTB elkarteak publikatu zuen liburu bat, gehi hiztegia deitzen dena, eta hortan kontatzen dute luze, ze lexiko erabili izan den Euskal Herrian, gehi lesbiana eta trans pertsonak izendatzeko. Orduan, hortik hainbat proposamen agertu dira, Luiar edo Euskaltzaindian bilatzen baduzu nola esaten den lesbiana edo boiera edo tortillera, aukera bakarra izango da lesbiana, badirudi euskeraz ez dagoela lesbiana esateko era kolokialik. Eta alternatiba gisa, kaleetan edo lesbianen asanbladatan beste hitzak proposatu izan dira, adibidez txirla jale edo eta soropilla. Orduan, EGAMek publikatutako hiztegi horretara bideratzen zaituztet, eta baita ere, hau guztia kontatzen dugu euskararen erabilera inklusiboa gida azkarrean. Gida hau UPVHU-rekin egin dugu, eta agian ezagutzen duzue dagoeneko EHU-ko kampusetan zabaldu delako doan. Bestela, berdintasun zuzendaritzaren webgunean topatu alduzue deskargatzeko bai gida azkar hau zein gida luzeago bat.